luzatu dugu EH Bildutik epaiketa gehiagorik ez eskatuaz kontzentrazio deialdi bat egiten dugulako. Gauza da, apirilak 10ean bi Hondarribitar Entzutegi Nazionalean deklaratzera deituak izan direla akusatu gisa. Fiskaltzak bientzako kartzela zigorra eskatu du, nonbait terrorismoa goratzea eta autoritatea duten agentei atentatua egiteagatik. 2010ko irailaren 27ean, askapenaren aurka egindako operazio polizial batean, besteak beste Hondarribitar gazte bat atxilo hartu zuten, eta Hondarribian atxiloketa horiek salatzeko batzarra deia zabaldu zen hurrengo egunerako. Batzar horretan herrian barrena manifestazioa egitea erabaki zen modu asamblearioan. Ertzaintza bertaratzen da manifestazioak ez duela baimenik esanez, arduradunak zein diren galdetuaz eta dokumentazio eske hasten da. Bertatik arduradunak denok garela eta ez dugula dokumentaziorik emango esan ostean ertzaintza oldartu eta kolpeka hasten da. Lehenengo kolpea gazte batek jasotzen du buruan eta lurrean odolez beteta gelditzen da. Orduan, manifestazioan zeudenen eta ertzaintzaren arteko garrasiak hasten dira bi norabideetan, tentsioak gora egiten duen bitartean. Halako batean, esandakoengatik minduta edo, manifestari batengana jotzen dute hiru ertzainek eta paisanos jantzitako beste gizon batek. Gizon honek kolpe zaparrada ederra jaso zuen agenteen makilen bidez. Burnizkoa zuten porra horietako bat apurtzea ere lortu zuten Hondarribitar honen gorputzean. Gizonezko hura kolpatua izaten ari zen unean, bere maztea gerturatu zitzaion laguntzera, eta pertsona bakarra kolpatu beharrean, biei kolpatu zieten kupidari gabe. Hau guztia gertatzen ari zela, aginduak ematen zituen poliziak, emakumea bera hurbildu eta gehiago eskusitzaten, esan, baina ezin izan zuen lortu. Are eta gehiago kolpatzen jarraitu zituzten biak. Gertatutakoaz larriturik zenbait herritar gerturatu ziren zauritutakoak laguntzera. Eta laguntza jasotzen ari ziren unean, gerturatu zitzaizkien hauetako bati dokumentazio eske, zauritu hauetako bati hain zuzen. Eta identifikatzea komisaldean egingo zutela esan zioten, honek ez baitzuen dokumenturi gainean. Hala, kalabozoan eduki zuten, medikuarenera esposa jarrita eraman, bertan poliziek lagunduta ikusi zuen medikuak eta bueltan eraman zuten atxilotuta. Euskal gizarteak jasan duen eta garai berri hauetan jasaten duen jazarpen polizialari ez esateko. Poliziak emandako traitu iraingarriei ez esateko. Manifestazioan kaltea jasandako herritarrei babesa eskaintzeko eta epaiketa politikoen amaiera eskatzeko kontzentraziorako deia luzatzen dugu. Eguna datorren asteartean, apirilaren 9ean, arratsaldeko 7:30etan Miramarren izango da kontzentrazioa. Herritar guztiei eta hemen bildutako guztiei deia luzatzen dizuegu bertaratzeko. Mila esker.